Kaixo Fernando, ongi etorri Uribeko zara, gu 3. mailako ikaslea gara eta elkarrizketa bat egingo dizugu. Nor da Fernando Morillo pertsona eta nor da Fernando Morillo idazlea? Nire zorionerako edo Fernando Morillo pertsona eta idazlea bat eta bera dira. Garai batean saiatzen nintzen, ikusten oso buru komplikatuan neukala eta saiatzen nintzen itxura egiten, da kriston presioa sortzen zidan horrek. Eta denborarekin naiz pixka bat presioak kentzen, orduan atera da barruko Fernando Morillo arraroa, baina arraro horrek idatzi egiten du eta bizi egiten du orduan. Ia berdina, tipo arraro berdina da bietan. Zertan inspiratu zara liburu hau idazteko? Bizitza, nahi monstruitxuak eta horrelako izaki desberdinak asko gustatu izan zen xitza. Aukera ematen du, honetan, nik nahi nun humorea sartu nahi nu, baina aldiberien gauza gogortxoak ere agertzen dira, mutiko bakarrik sentitzen da mutikoa, bere aita oso komplikatua da baita, eta orduan aukera eman dit gauza serio batzuk lantzeko, baina baita humorea, orduan zertan inspiratu. Etengabe, irikita aukitzen dut radarra eta eskoletan, kalean, beti ari naiz, historio aritxoak harrapatzen. Orduan, nire barrutik atera da, baina handik eta hemendik hartuta. Noiz hasi zinen idazten? Gutxi gora bera, idazten, gaztetxoan nintzela, neskatxeekin hasi nintzen, maite nintzen, barrua ustu beharra edo atera beharra, ez nekien nola, hasi nintzen poesiatxoak idazten, baina gero horrek segituan, eraman ninduen, berehala ikusi nun asko gustatzen zitzaidala historia kontatzen, eta hori hasi nintzen niretzako, iskutuan edo, baina nire ikutxoak eta barruko hori papeleratzen. Eta noiz utziko diozu idazten? Pentsatzen dut, edo hilda, edo burua erabat joten zaidan, noin dela gutxi irakurri dut, idazle bat bizitza oso eman du idazten, eta eman dio karunean zerbait potentea, egon da hilabetetan horrela, eta ez natu bezen lehizte, egin duen lehenbizikoa naiz da karuna zorabietuta eduki izan da, idazten jarri. Eta gure pentsatzen dut, dios, horrela xilko nahi seguramente. Non idazten duzu? Ordu gehienak pentsatzen dut etxeko bulegoan, baina edozein tokitan, ontxe kotxean, hegazkinean, bidaiatzen ari naizela, mugitzen ari naizela, naiz eta askotan zorabiatu, kotxean bertan, gehiago gustatzen zait, paisaia ikusten dut, burua ere mugitzen zait, mendi batea joten naiz, da eseritzen ez txoko batean, edozein tokitan. Urraspian oraindik ez, baina bestela, uste dut leku guztietan. Nola antolatzen duzu idazteko lana? Gero eta nola saltxa askotan sartzen nahi zen, lehen osan, zetorren bezala, eta orain ari naiz pixka bat antolatzen hori. Erotasun handia behar da idazteko orduan, biziagoa agertzeko pasarteak eta, baina ari naiz antolatzen, saiatzen nire bizitza, jateko bizitza, beste gehiago dira itzaldiak, ikastaroak, horrelako gauza, baina gero sortzekoa gordetzen ditut txokotxoak. Eta galdera zantzeatzki? Nola antolatzen nahi zen, hori da. Horrela, saiatzen naiz, lehen baino gehiago zehazten, orduan idatzi egin behar dut. Idatzi egin behar dut eta beste dana utziz. Bestela azten naiz, saltxa konpromisoak eta pasatzen dira eguna, eta idatzi gabe eta hori niretza da ezin dut. Beste gauza serioagoak egin eta idazteari utzi. Zergatik zure idaztea? Ez dakit, idazle ez banintz, ez dakit, ematen dit sekulako askatasuna gai asko lantzeko. Asko gustatzen zait historia, filosofia, artea, zientzia. Edozein lanetan mugatuta egon nintzake, fizika ikasten hasi nintzen, gero filosofia, baina guztietan pentsatzen unai ama eta beste guztia, eta idazle izan da idatzi dezake zonbien inguruan, zientziaren inguruan, historiaren inguruan, orduan, aukera ematen dit nire barruko mamu asko ateratzeko, eta nik ikasi nahi ditudan gai asko lantzeko, orduan. Ez dakit, lortzen badet beste lanen bat hobea horretarako, baina oraingoz ez dut lortu. Nola dago gaur egun euskal literatura? Ez dakit, kezkatzen hau urte askotan, pentsatzen nun, zenbat eta aukera handiagoa egon, hau da, nik gaztetxoan nintzela, mitologiaz irakurri nahi nun euskeraz, eta zegoena zen akademikoa eta gauza serioak ez zeuden novelak. Gaur egun badaude, baina ikusten depena da gazteek ez dutela lehen baino gehiago irakurtzen euskeraz. Gehiago daude, aukera gehiago dago, xoxe gehiago bai, baina zentzu horretan uste, ondik lanpiloa dagoela
beti esaten dugu, sortzaileok eta zentzu positiboan, hobeto gaude, baina oso gutxi. Orduan, hondik, nik uste, abentura liburu asko falta zaizkigula, euskera ere hobetu behar dugu, jendearen gana iristeko, eta hori nola dago, hobetzen, nola esan. Nola dago gazte literatura? Lehen biziko galdera zen euskal literatura, eta gazte literatura euskeraz edo oroa. Hombre, nik ikusten detena da, irakurra beti dira gutxi. Ni txiki nintzela, gutxi batzu ginen, eta orain ere gutxi. Baina gazte literatura, gerota esperimentu xelebreak egiten nahi geha, esate baterako, testuaz gain, ari naiz, audioliburuak sartzen, irudiak sartzen, musika sartzen, eta gaur egungo gazteentzat, nik uste hobe dela aberazgarriagoa eta hurbilagoa teknologia gehiago sartzea, hori nola dago, gero eta osoago. Idazten aldute zombiek? Bai, ni nahiko zombia naiz, askotan burua juten zaidanean, edo askotan oso errez sorabiatzen naiz, mundu errealean. Uste, Fernando Morillo zombiak idatzi du liburu, bere barroko zombi txikiek. Nolako izakiak dabiltzan nik guiak nire? Nik asko topatu ditut, eta entzuten detenez, jende askok ere asko topatzen ditu. Hemen dabiltza gure inguruan, iskutuan edo, eta daude zai, guk noiz ikusiko, orduan nire lana da saiatzea aurkitzen, behaien historiak eta bai asko. Izaki eskutu asko da